Naiz irratian, bigarren kafea. Badirudi oporrak hartzea ez dela erabaki honegia. Iritsi da asteazkena Zubiosteko eguna gu saio egiteko prest opari eta goza pilatu dioan eta zoak pilatu egin zaizkigu bigarren kaferen entzule maitatu zareten horiek. Maitaleak kaso ere izango zarete eta maitale honak seguro. Venga, barazoen laburpentsu bat egingo dizuegu, batean ezin genuen konektatu zibernetikoki gure soinua zuen belarrietaraino eramaten duen tresneriarekin. Ez dugu zondo lertzen nola funtzionatzen, baina batzutan ezin du, bestetan bai, ezkara aklaratu eta tira, gaizkiari ginen. Baina hori ez da larriena da Gasteizko kale batean, negu gordina datorren honetan, Mikel Urdangarin izeneko artista bat, gruaren, garabiaren zai dagoela, bere ibilgailuak ez duelako martxartu nahi. Eta ez dakit gaur Mikel Urdangarin gurekin izango dugun ala ez? Espero dugu baiet. Bai. Gaur zalantzarik gabe negua da Gasteizen. Eta soilik maitalek ez dute berogailuen beharrik. Beraz, entzule zareten horiek ez duzue berogailuen beharrik izan. Arazoek ere horrelako goza dakartzate, batean loturak sortzen direla, ze arazo egia dauzkagu? Ya está. Ja, gehiago ez dago? Nahi ditezu? Bueno, konponbidea balima dute, arazoak zera dire, nola da, gure erosotasunetik edo gure konfortgunetik ateratzeko arazoiak, ez? Horredoke, nahitari nintzen, hori da pixkat... Mr. Wonderful da hori, Mr. Wonderful, eta aldi berean pixkat, zuzara zure jefea, ekintzailea zara, eta bizitzaren erronki heltzen diezu, eta holako gauzak, ez? Bai. Hori, egun batzutan zuegabe egon garela eta ez dakigula zuegabe egoten edo behintzat ez digula ondoegi egiten hone guztiek. Barazo guztia konponduta hasi egingo gara, agurtzen zaituztegu, streaming bitartez entzuten eta ikusten gaituzuen oiei ere, hementxe gara pres gaur bigarren kafeari ekiteko edo, ez dakit, bukatu da, Durangoko azoka, eta baina uste baino beto joan da, sorpresa bat izan da, askorentzat, zifra okerragoak espero zituzen, eta tira, gaitzerdi, baina egia da, datorren urtean lehen gora bueltatzea, espero dutela, Geredia elkarteko kidek. Eta guk ere hori espero dugu. Arraro izan da zubi hau, Durangora joan gabe, ia etxetik atera gabe. Bueno, pake pixkat eman diguzu, baino... Eizu, zu doakoa zan hori. Bueno. Ni hemen esaten entzuleak falta motatzen itula, zu falta motatzen zintu dala, Iñaki ere bai, ez dut esan, bale. Hemen bakoitza berera. Bai. Gainera jai egun pareat ukitu, eta mundu aldatu inda. Aha, ez da git, hainbeste aldatu alda Bai, Everest mendia zin da. Nola? Bai. Everest mendia, oain, eren egun baino 86 zentimetro altugoa da. Nio, plaka tektonikoen mugimendu batik edo nola? Bai, berriro neurtu dutelako. Pasazaizuen noizbait, uste duzula, bat 80 neurtzen duzula eta jute zehala medikoaren gana, eta medikuk esateizu, etzeala bat 75 iristen. Holako zehoz, gertatu Everestekin, baina alderantziz. Berriro neurtu dute eta altuera aldatu da. Orain, 8.856,66 metro neurtzen ditu. Eta badakizue, inglesek neurtu zutela lehenengo aldiz, eta 1849an kalkulu trigonometrikoak erabiltzen zituzten,
15. gailurra izena zuen garai hartan, eta berezti izena jarri zioten neurketak egin zituen geografoaren omenez. Ba, ingelesek zioten 9.000 metro zituela, baina errada Nazritkar matematikari indiarrak berriro neurtu zuen lurraren makurdura kontuan hartuta, eta esan zuen 8.854,53 metro zituela, nahiko zehatza. Baina azkeneko urtetan, Txinak eta Nepalek beraien arteko neurketak egin dituzte, eta ez ziren ados jartzen. Elurra zela, lurrikarak zirela, beti batzuten eztabaidaratzeko zerbait, baina azkenian ados jarri dira. Horregatik esan daiteke bere mendia 86 zentimetro hazi dela. 5G eta GPS teknologiak erabili dituzten neurketak egiteko. 5G esan duzu? 5G! Ikusten Miguel Bosea serretu egingo dela albistea bentzutean. Y empezamos por el bicho. Se ha dicho que yo he dicho, que han dicho, que yo he dicho que el bicho no existía. ¡Ay, el bicho! Ze alproja, Miguel Bosé. Maitaleak! Norbait kontatzen dionean erresuma batuan txertoa jartzen hasi diela, Eta bere etxai Bill Gates egun hauetan elkarrizketak ematen aritu dela COVID-aren inguruan, Miguel gaixoa. az esan du Bill Gatesek. Normaltasunera itzuliko gerela 2021ko udaberria. eta neguzara, lausoa da bien arteko marra. Ze pozik, Mila historio, aitzakiari ezurra dario, etxeako tela irudiora. Ez dakit hori egia izango ote den, 2024erako normaltasuna behar dugu. zergatik 2024? Joku olimpikoak. A ber, oraindik Tokiokoak ez dira egin, eta zu 2024kotan pentsatzen ari zara? Bai jauna, 2024ko breakdancing kirol bezala ikusiko dugu Pariseko joku olimpikotan. Hoi bai izango dela ikustekoa. Ai, ama. I think it's very vital to rock around. That's right. On top. It's tricky. It's the tight. Here we go. It's tricky to rock around, to rock around. Denboa baukazu, entrenatzeko behintzat. Ez eskerrik asko. Irratu izara, Big Dancera, Twitchera, ezin dut izan. Oi, ama. Twitch, hori ez duela, ipatu 3.000 Twitch egitasmoak lortu zuen helburua. Eskerrik asko, bozkatu zenuten guzti. Orain, streamer euskaldunak egu berri garairako zerbait antolatzen ari omen dira, eta gu horrengo gara pendiente, ez? Eguneko gabon kanta jartzeko momentua. Ez zaizu aztu, ez da? Ez, jarri esan izun, egunero bat. Until it disappears, for it's gone, gone, gone. Another Christmas is around the corner, and I can feel it starting getting closer. It's coming down the road and stop. Eta gainera gaur estudioa painuta dakau. Bai. Bueno, entzulentzat goiuri dago eguberritako edo pinu bat eskuan duela, eta bestean horrelako tresna oso polit bat jartzen duena bigarren kafea, 109 gaur, 109 izango delako, noski? Imaginatzen dut. Igual ez. Bai, apainduta dugu estudioa, Naski. Gaur, esan dugu, gonbidatu berezi bat genuela, ez dakit iritsiko den, baina, ni bazpare txukun jarri dudena. Esan dugun bezala, gaur Mikel Urdangarin dator gurera, ondo bidean baita, galduta, eta, bateria hori konponduko ote dioten zai. Bigarren kafea, gaur akaso bazkalosteko kafea izango da. Bimila eta hogei komaiatzean gure uretan urzabaletan urratu zuten. Eta musikarekin jarraituz, gaur Marina Landa elkartzeatu dugu, Doinetatik Haratago podcastean. Eta kanpotiarrak datoz? Edo kanpotiarra. Baina ez da edonolako kanpotiarra. Abenduak 9 ditu gaur, eta asteazkena dugu dagoeneko. 109 dira, seguro? Bai. Konta ondo egin duzu? Naski. 109 ditu bigarren kafeak, eta hemen txegara arazo zue guztiokin.
Zuekin, jaun Andreok, Eusko Legebiltzarrean bi kafe hartu dituen bigarren kafe zalea. Tabernarik ez dugu. Guk, herritarrok, baina politikariek ba omen dituzte. Hau ez da politikaria, baina gurean bigarren ez ongi etorria da noski. Iñaki Lasa etura, txaldeon. Amigo, kaixo bilak, kaixo irurak. Ez digu zaren inguruan dena kontuko Lasa. Gabonetako dekorazioaren ardura du nontziaren kapitaina irrati izarra esan du berak Twitcherra eta ez da gizan da gauza gehiago eta zuek ikaragarri falta mota zaituztena, baina baita gu ere naiz eta ez zuen onartuko Mixi Izgo Juri Ezeiza! Hello! Eta gaur bigarren kafean bi bider izan dezakegu urrengo gonbidatua, ze neutraltasunaren inguruan hitz egitera dator kanpotiarretako bat, baina urdangarin ez badator, akaso gaur filosofiaren inguruan asko hitz egin marko dugu saio hontan. Maia Beitia, txaldeon! Ui, barkatu orain bai. Atzaldeon. Hola, bai, ongi etorri. Eta guk saioa hasteko, badugu kantu ezin aproposagoa. Esperantzarik gabeko zenbait debekatuak dezente Mila galduak eta inbeste gau bakarrekoa terpe Asko laugarren begiradatik betirako dirudite Bazkalosteko kafeak bezain usai goxoa daukate Urdangarin galetu beharko diogu eozten digun gure gaurko saioari bigarren kafea beharrean bazkalosteko kafea deitzen. Ez dut nire burua orkestu egia da, izketan ari zaizuena Iñigo Asensio da, eta gaur, bai ez da dezakegu, 109 bigarren kafea dugula, ongitorri guztioi. Zumusu eman ondoren, zure iparrak nora ezaren, lekuko hartu zuen, ta denboraren oneritziak erakusten du ondoen. Eta murgildu beharko dugu, maite duten tartean, ez dakit gaur maite dutak edo maite nauak denetarik izango dugu, ze Maia Beitia, ainda berezi eta berea, berak maite dutak ez, maite nauak gartzen ditula, edo ez? Hori modila pasa hasta. Moda pasa! Hasiko da. Maia Beitia, zer maite duzuk? Nik gaur goiurin usaine. Gaur. Lapurtu dit maite duta! Parekixen horretxatxin nahi Ziga iztoa! Ernatu eta zu izatea alboan Ezkerrik asko. Iñaki, zein da zure maite duta? Gu hemen lauak euskaraz aritzea hemen irratian. Ara. Ez da gutxi, batzutan badirudi euskararen nazioarteko eguna, euskaraldiak eta horrelako hitzordua behar ditugula konturatzeko horrelako plazer eta maitasunetaz, ez? Bai, eta asteburunetan Euskaldun egunkariak 30 urte bete ditu. Ia da. Eta, denok dakigu, gaur bertan kioskoan ezin dugula ez Euskaldun egunkaria ez egin erosi, baino kaskagorra geha, eta hemen gaude euskeraz komunikatzen oraindikan. Bon. Tirri barre salatariz, bazkalostera itzuli eta 10.000 aldi. Eta zeinago Juri Ezeizaren maite duta? Nik maite ditut, ondo amaitzen diren erlazioak. Wow. Azalpena, abesti hau, bihurtu zen, nire bikote oi baten eta nire arteko historioaren parte. Edo gure abestia. Eta erlazioi bukatu zen, baina abesti hau entzuten nik ez sentitzen, zen azkartu joten abestia honi, ze abestia hau zen gure abestia eta ja ez gaude batea. Ez, nola erlazioa ondo amaitu zen, abesti hau entzutet eta esatet, ze oroitzapen honak. Eta hemendik muxu bat, Julen. Ze polita. Nire bat nator, baditut horrelago kantuak, deno ditugu, eta adibidez entzuten ari garen otzikara hau, zantzen nire 15-16 urtetako bikotearen eta nire arteko kantua, eta urare amaitu zen, eta kantua oraindik oso polita da. Oien gozeaz, bizturiko suminetan. Goiuri komunia egiten ariko zan gara jontan? Dituzten lagunetan. Zuk 15? A ber, bai.
A ber, ez, barkatu, atzo da 2001 urtean kaleratu zuten, bai, 15-16 tarte urtean. Bueno, nik bost urte, Nik bost! Ez. Goiurik badauka ez dakiz zenolako beharra sentitzeko ni baino 10 urte gazteagoa dela. Bederatzi Eta urte ez da egia, gazteagoa. 9 bakarrik dira. Behatzi bakarrik. Indartxu sentiarazten berriro. Bueno, barik maite dut lapurtu diaten, maite dut erdi lapurtu dut, eta hortxe guaz aurrera. Venga, maite dut, naiz eta niola pixkate ospindu jarri ez du, nahi eguberritako dekoraziorik, batean sartu dugu ez bida, hola fin arbol txiki bat, pinu txiki bat, eta gago zatxorekin, lokala gure estudiak hartu du, horako gabonetako giro pixkat, eta, bueno, maite dut hola kontra egin eta arrazoia dutenean. Barrutik egunero, utzik arazorroz bat sentituz. Ez dakizue, ze zaila izan dan. Ze, bakizue, hau aipatu dugu eta berriz, ni gabontzalea naiz, eta inigo cringe da. Eta orduan nik esan nion, nik apaindu nahi dut estudioa. Eta beak eman ziten zerrenda bat, erabili ezin nituen gauzekin. Eta nik, ai ama, eta orduan nik junitzen gauzen bila, eta zenun bale hau ezin dut, kolore hau ezin da, ez, gai hau ez, haure ez. Oso zaila izan da. Ez soil eta zepot. Ja gatu. Soiltasunen ere badago elegantzia. Baina zer proibiutzun ba. Dena, Ez da gia. dena. Baina ordutzuk aukeratu duzu hau, edo aukera bakarra zen. Ez, aukera bazeuden. Aukera bazeuden, ez hainbeste, A ber, nik batetik genuen nahi, eta eguberriak badira gaur egun gure gizartean ulertzen ditugun bezala, kristautasunak gurera inposatutako edo ekarritako festa batzuk, baina gira eguberria, argiberriaren ospakizuna badela gizarte pagano ginen hartako ondorio bat. Eta nik ikaragarri maite dut argia. Nire helburua urtero da, azaroa eta abenduko iluntasuna gainditu, eta esperantza hortan ja abenduaren 21 eta ez 24 iritsi eta solstizioan eguna luzatuko dela. Beraz, eguberria ospa daiteke, gau motzago eta egun luzeagoen festa hori ere ospatu daiteke. Baina horrelako referentzia kursi xamarrak, konsumismoa dakartenak, argi koloredun mixto, intermitente horiek, horrelanak pixka perezita ematen dit. Eta orduan, pinua, ez dakit, akaso aritza behar zuen izan gure gizarte pagan montan, baina tira, ez dago gaizki. Barruko zirrara, irripar batek duen indarra. Kantutzarra zan hori, Bukatu da. Bai. Ze pena. Kentzazpik beste doinu bat zuen garaiaitan, Bai. Baina bai, 2001ko disko. Beno, guk neutraltasunari heldu behar diogu. Dakigun bitartean, Mikel Urdangarinen biladoan garabi hori urrun dagoela. Baina, tira, akaso bateria horren neutroa konpondu beharko dugu horrek martxar dezan, eta lotura behartu hori eginda neutralitatearen inguruan hitz egin beharko du, maila bitiarekin. Horein berriz ere maila, ongi etorri, oza zirta hitz egin badugu. Bai, espero dut txapandixeirik ez izati. Baina neutraltasunan egun internazionala nazioarteko egune dalata, basagen guazen gai morun jorratzea, ze bada oso gai transversala, danindana, geure ustitan eta jarreretan txertatzen dana eta dana impregnatzen da bena, baina gai modun jorratzi konturatu oso kompleju dala. Eta orduan, alegintxu baten jau, batez be neutraltasun erizten gaz trampa bat isikela, eta hor trampan ez jausteko pistak emon gauz. Txatxan! Bida ondo, haizu. Vale. Eta zein dira pista, zerratik neutralitatearen nazioarteko egun hori, maile, badirudi ospakizuna beraren atzean behar bat, edo zerbait diskutatzen dela, baina ez da egitor ere tramparik bote dagoen. Nazio batun erakundik asmatako egun bata, esaten gerra, bi herrialde gerran badaz, neutraltasune bultzatu berdala, ez? Hor
dazen interesetan eta ez ezartzeko, eta baso zelan herrialde bakotxak beran askatasunetik jokatu alizateko. Oso politxete hori xan, baina praktikan, guri kanpotiarroi iristen gazku, trampa bat. Zeo ze izkutatzen dula Bai, egun honek. Eta ze izkutatzen du ba? Ze eskutatzen da ben, azkanin interesak, gehienetan interes ekonomikuk. Hori hobeto destapateko, pentsatu neutraltasune zer dan definiuti, eta gero ez bakarrik estatu desberdinan arteko gerran kontzeptualiza, baizik eta azkanin botere korrelazioik oso maila desberdinetan emoten diz, eta horrek egunerokotasunin baja, ez, maila txikixauan ikusi, eta geure jarrera individualeta bebai trasladati. Adibidez, bullying kasu, gero indarkeri matxistin kasutan bebai. Eta gero, badaz bebai oso politxi izan da jorratzeko orduan, ze enjogolan transversala, ez da, gai desberdinetan, neutraltasune zer dan, eta benetan ez dela existiuten, oso gatxe dela ikusten alegin juko gaz, ez, hizkuntzan, irakaskuntzan, arkitekturan, legitan, ez, neutrala dana, aldarrikatzen dana, benetan, ez dela holan. Eta horrek gero ondorixo batzutak arrela. Bale, orduan, azteko, zein da definizioa neutralitatearena? Berez, latinetik dator. Eta nahi rau ez bata, ez besti. Bale. Orduan, oso politxere gehiamorun, ez da? Bai. Eta, bueno, gero komentako du, bai, ze bada hor, falazia bat, esan da, ez, niez bat ez besti, erdi puntun, eta orduan bestik estramuti zenez, erdi puntun gehatzi de, errezoi eukitxi, bueno, egon bizka. Ba, izan. Guazen, bizkaka hori desgranatea. Hemen, bueno, eta hauen zuliai komenta espadaz adoz idazteko tranquil, edo deitzeko, eta hau azkanin geure hausnarketa bat besteik ez dela, eta gaina honetak hau jorratzeko ez dugu autoreik irakurri, edo lan azterketa sakonikein gexagoa izan da, ariketa kolektibo bat. Gure kanpotiarren arteko... Hori da, bakotxak beran eremutik, arkitekturatik, ekonomiatik eta filosofiatik, horre galderak plazaratu eta enjako hausnarketa baten ondorixu dela. Orduan entzulek nahi badute hausnarketa gurekin, edo ez badaude ados, edo ados badaude, eta esan nahi badute, interesgarria. Guri gauza honak komentatu nahi badituzue, 688, 722, 444, telefonora idatzi. Ikasi, eizu! Estamos punto dute inun benetan? Ikasi, seguro? Ez izan gezurra. Ui, eskizagozen el pixka goiuri ordazko pasatzen ditugu elkarrekin, eta bere ahotxean eta begiradan nabaritzen duen zerbait, baina tira. Zer pasatzen? Ikasi de, Seguro. Ez. Bueno, ez da zer gertatzen. Bueno, hori ba, idatzi nahi badezue, ez badezue nahi ba ez, baina guain, entzun. Bai, azkanin ez dizelako hasieran esateken umurun ez diegi borobilak esango duenak, hausnarketa batzuk diz. Orduan, neutrala benetan noiz emogaink ez, bi injarren arteko talka baten noiz izan gainke neutralak, horrek injarrak maila bardinen da zenen. Imagina, klase baten bi matoi, bisak gorputz antzeakuaz da injar bardinaz, alkarrei ostizke da bizela. Bueno, esatezu hor konpon da bizela. Baina noiz daude borrokan maila berean dauden bi alderdi? Hori da. Eske hori noiz gertatzen da. Hori da. Orduan, normalin de matoi eta gainetik klaseko jente gexagoa ez da, pertsona aulaua, gitxagoa, bakar baten kontra. Hor neutral gehatzi, berez nahi rau esan, zeo zelan ordean injarkesi ontzat emotezule. Hor injar korrelazioi oso desorekatu da. Eta zuk ez guztitxi nahi dago esan injartzuk zapaldutakua etxen da bilena ontzate emotezule. Orduan, karo, neutrala gauza diferenti de. Osea, zuk bata ez bestea
baina amikasun ez parte hartzi, basabiz postura bat hartzen, Noski. eta da injartzun aldeku. Noski. Eta hortxera Trumpi esatezunaz, niena guztitzen ez, baina zu ez guztitxiaz ja basabiz jarrera bat hartzen. Hori da, Eta askotan badaka- ekidistanten jarrer hori, ez? Hori da. Hoi da, Eta- desmontutuk esatezuna. Beak esatezun, jaber, ez dakit, inglesez ez dakit, orduan, euskeraz. Osa, neutrala balin bazea, bidezkoa ez da egoera batean, zapaltzailearen lekua aukeratu. Hoxe beroi. Eta hori adibidez, injarkexa matxistiaz lotute esan genuen bebai, ez da, isilik gehatzen dizenak askanin konplize bihurtzen dizela. Eta hori Bai. hauteskundita eruten baro bebai. Absteniuten dizenak, ero txuri boskatzen dabenak bebai, askanin boto gexen jaso dabenan alde du hori. Horretxeatxik, kontu zibilibigaz esaten dugu ninez ez, nik, amen, alturitaz, nik amen, Claro. ez dakaz ikusirik ez, baina segurenetik zeuaz bebai badu hau dana, eta zure ez ekintzik, askanin badakar ondorixu natxetazuk nahi ez. Orduan, zuk esan nahi dezuna da neutralitatea ez dela existitzen, Maia? Oso gatxe dela. Eta nik pentsaroten baldintze hori dela, ez? Injarrak oso ekilibrata egon behar dizela, benetan neutrala izanal izateko. Bestelan, bueno, Bestela trampa. Bestela trampa. Trampa. bai, eta gebre buru askotan engaina gainkebe bai. Ze horre ez parte hartzin atzin arrazoi asko golaik ez. Eta, bueno, bazintzo jokatu, igualko bardixire, bueno, igual, bai, baina ez esan neutralidadin alde zazelako gatzen zazenik geldi, ero isilik. Iker Laurobak esango luken bezala, aitzaki horri gezurra dario. Zurra dario. To push for truth, I must insist, and I Bueno, beraz, neutraltasuna ez bada, balda zerbait neutralik, edo ez da, beti trampetan gabiltza. Banik ez dai. Amendik bai lusatzetzet entzuliai okurriuten bagako beste egoera neutral bat, abizateko. Abizatu. 6-8-8, 7-2, 4-4-4. Edo, 6-8-8, 7-2, 5-4, 8-4. Nik horrela ikasi non. Binaga. Zer? Nik ez tokatola apuntatuta. I'm blind and I'm lost. Can you help me across? My heart's frozen and froze. Don't know when I go low. Can you help me across? Can you help me across? Can you help me across? Bueno, eta neutralitatearen giro guzti hontan bada filosofiarekin lotuko gaituen zerbait, ere? Zer ez den neutralitatea galdetuko banio Maia Beitiari, filosofiara joko loke pixka bat. Bueno, nik erosina txikisa beti. Bai, Hemen hilako katateko. bai, Goiurita biok Mikel Urdangarinen kantu bat, edo Iker Laurobaren udaberria jartzeko, edo Izaroren abestia jartzeko, baliatzen dugun edozein aitzaki bezala, ez? Ja, holanda. Eta gaina badakat hiru, eta beti atatetxuaz, eta ez dut zarduraik bestik espagat irakurtxe, beste inorrez parot ezautzen, horrekin irurakin ja ondo gehatzena. Eta oitako bat da... Txatxan! Aristoteles. Hombre! Lista, Bai, lehen zu komentasun inigo, ekidistantzian kontzeptuaz lotute, ez da? Jente asko esaten da bena, bueno, mutur bisak dartxarto, bi jarreran hartin beti erdibidito topa berdala. Bueno, lehen komentaro, goazen bizkat aklaratea hori kontzeptu hoi, ze erdibidin kontzeptu Aristotelesak ataban, eta da, berak esate bana ez, bertutea da muturretatik, estremutatik iesi,
eta erdibidin gehatzi neurrixan, baina zerrei buruz gabiz berbetan, badibidez, ausardixan ingurunez, ausardi geixei eukitxite mera, xuixati ez dauna, baina koldarra isati bez. Orduan horrego kisena da erdibidi, erozeman janbir dou, ez geixei, ez gitxiei, erdibidin. Olako kontzeptun esateban erdibidi dala honena. Baina adibidez, ez, lanbide arteko gutxineko soldatan ingurun. Batek esaten da, hori elitxakela ordan jubir. Ez dala estipulata honber. Beste batzuk esaten da beze, 1.000 eurotik gora kobra birdala. Orduan, horreaz logikiaz, batzuk esaten da bez, orduan, erdibidide 500 euro kobrati. Ez, a ber. Gauza diferentik atxigabiz berretan. Eta orduan, ondo gehatu nahi isati horrek distantzi, hori ez da neutralidadiaz lotute dan kontzepto bat. Bale. Ikusten esan digu maiak neutralidaren trampan ez eroitzeko pistak emango zizkigula eta... Ematen ari zizkigu. Eta ari da, Bueno, eta lehen ere galdetu dugu, eta entzuleiari gara galdezka, baina ulertzen dugu, gaia ez dela errex hemen murgiltzeko modukoa. Baina balda ezer neutralik, ez? Sentitzen aldu entzuleak, edo ikusle entzule dugun horrek, ezer neutrala denik eta lagunduko digu, baina adibidez, hasiko bagina gure ogibidetik, kazetaritza edo komunikabideen arduratik, balda neutraltasunik? Nik ez topatu. Ez horbeti gabiltza kodigo deontologikoekin eta epistemologikoekin eta ez objetibotasuna eta egia eta ongia eta zintzoa eta baina realitatea da gero hori ez dagoela, ez edozein gauzatan neutraltasun hori hausten dugula eta bagarela alde batera do bestera. Bai, ze gaina neutrala, hemen kasun gaina ekiparea gainke beste sinonimo batzukin. Neutraltasuna objetibotasunaz edo normaltasunaz, ez? Sinonimo morun ulertu laik esenak asko. Eta gaina zuen lanbidin objetibotasuna, bada asko lotute hizkuntzin neutraltasunaz, bai, ez da? Zuke albiste bat idatzi eran, ja, ez da hor neutraltasunik, zehatxik hori albiztioi eta ez beste bat, zehatxik horrek berbak eta ez horren sinonimuk. Bidez hon, bitxiriaren normal hartzen zen, telebistan, notizixetan eta esati, emakume bat hile, bai berez hile, eta hon esaten da, era hila izan da ez, asesinada. Karo, hizkuntzik berba bat aldatu dau, baina oso desberdine da esan ase. Bai, relatoa guztiz kontrakoa da. Pentsa, hizkuntzak batzutan zindarra daukan ez, euskerak baditu bi hitz horiek, baina batez ere euskeraz bada modu pasiboa gaitzetsi eta modu zuzena obesteko joera ez. Beraz, eraila ez da izan norbaitek eraildu. Eta hor ere badago indar bat ez. Eta hori da askotan hizkuntzatik saiestu dena. Pasa ginen hilda agertu danetik, hila izan da edo hasido asesinada erderazko kontzeptu hortara ez. Ez norbaitek eraildu. Garrantzia hor dago. Norbait horretan. Hortxera ez dela berez, ez da beran buru tximista bate jota, intenzionalidade bat egondala horren atzin. Da hizkuntzik horren matiz guztik adierazteko gai da. Horretxetxik, segun ze berba eta zelan, ze adjetibo ibiltzen duguen be bai, gabiz erakusten geu konturatu baik, ze begirada dakauen mundunganako, eta gu pentsatzen dugu, oso neutru dela, ez da gerrela koloreik, eta beti da koloren bat. Eta kolorik atxi berbetan gainea, ongo asteburun pasadana, futbolaz nizna bape futbol sali, baina gonda horre eskandalo handi bat, Istanbul eta Paris Saint-Germain, eta arbitro batek beste batei, ez da oso ondo ez, hauek zuzendu esatzanela ez, hori jokalari baltzoi seinalateko batei, klaro. Horrek erakusten dau, baltza adjetibu, benetan desberdine dana adierazteko ibili da bela, zeberantzako normala eta neutru zurixe da. Eta txarrena da ez, eitze kritik eta eitze hori, eta aitzakisak emoten dabil, ez talako konturatzen, beran begiradi ez dela neutru. Eta badakarrela razismutik asko. Eze gainea hori izaten zion teknikariak, Istanbuleko teknikariak izaten zion. Eta txuria balitz, zuk esango zenuke jokalari txuri hori kanporatu, eta eskola izan zen, esan zion laugarren epaileak jokalari beltz hori kanporatu. Eta epaileak segitun eta esun txartel gorria.
eta jazta. Hor esan zuen, baina nik esan dut, definitzeko, eta, bueno, hor ontzan aitzaki bila, eta, bueno, hor hobena izan zen bintzat, bitaldeak ados jarri zirela, hori etzela bidezkoa. Hoi da, eta Eta partida, marken zuten. bai, eta partida detentzen, santzuten, Bai. gu bagoaz, guk ez dugu nahi, momentu arrazizarik jasan hemen futbolan ari garela, eta bagoaz. Bai, eta epaileak esan zuen, ez, bueno, 10 minutu goaz, ez zian 10 izan, horra argi zekaten, edo laugarren epaia juten zala, ez ziala bultatuko, eta ez zian bultatu, eta posten naiz ez bultatziaz. Bai. If a hot rain falls and you should choose to go, I won't leave you alone. If you fail to speak while it rages on the deep, do not ask me where I was. I feel inside of you. You lose sight of me. I've come to find you. In the arms of me. Horretxeatxe, neutraltasuna da gai interesanti, geure jarrerak ustik eta mundu behatzeko dakauen begiradi ez, idei azalerazten da belako, so guk pentsaten dugu, konbentziut egaz gure begiradi dela normala. eta olako adjetibukin, oso ondora hausnarketa bat etxin, horreran buruaz, ez pilun aurrin ipintxet, ezaten nik zerrei ipintxetzat adjetibuk. Bereizteko, desberdintzeko, ez? Nik benetan zer da, nun markaten dut normaltasune eta normaltasunetik kanpoa dune. Eta oso ariketa politxe da geure neutraltasunan mugak aztertzeko bebai. Eta honeaz komentata, honekin mugakin, ez da, hausnartzen eta kanpotiarrak irurok esate dinun zelako erronkidan, hau gaxe geutzako bai jorratzi, ze geure begiradan mugetan gabizenez, eta alegin juguna gabiz kanpotik erdire ekarten, baina igual geu ez gazela gai kanpoku ikusteko. Eta horretxatxik behin berriro entzuliai nahitzau galdetu guk ikusten ez duen hori ia eura jokurriten gakuen. Bai neutraltasune no xemo laiken, baina bai zertzu gauza ez dizen neutralak zerrendiaz jarraitzen guzenala zer astuten bagazku eta eurai okurruten bagaku gai poli bat, bai esateko. Bai da. Adi, bota, Dalako oso ariketa politxok, akordaten zaze umin filosofiziaz lotute, komenta genune filosofia gintza, dala galdera bat bota, eta ezagutza maila kolektibun eraikitzen juti. Eta horretxeaz lotutako ariketa bata, zeinok benetan ez daki zer dan neutraltasuna, eta ordunde kolektiboki lortzen juteko ezagutza bat. Niri oso politxerizten. Bai, da. Gero, komentadou komunikabidik, hizkuntzi, ez dizela neutralak, zientzia besta neutrala. Epe. Horre, danok eukidou ikastoletan, geletan, paetetan, dindilizke mapamundixak. Dindilizke. Ze polikaita. Dindilizke. Bai, eukideu dindilizke mapamundia. Bai. Eta... Bajarringo eta hemen, guk, mapamundi oikoena behintzat. Hori da. Eta pentsaten du, mundu olako esitela, ez? Europa erdigunin, hori da. Eta Ipar Amerika bai, hor handixak, eta Ero Afrika holan txaparritu. Txaparritu, bai. Eta Ego Amerika bai. Baina resultaten da ze,
Berez, neurrixak ondoenezkeo eta betire problematiku, ez da, mundu moruko espera bat, gero lauki baten zelan plasma, baina berez Europa eta askoz gorauara zela, Rusia askoz luziagoa dela, eta Afrika, India eta Ego Amerika berutz asko luzatzen dize. A ber, izu streaming bitartez jarraiten digutenen jarriko dugu. Erakusteko modukoa da. Bai, Bai. a ber. Bai. Eta horrekarri erakusten dau lehenengo mapi zeinekin ban, da mundu zelan ikuste ba. Eta nor jarri zuen erdian? Ez? Zelan? Nor jarri zuen erdian? Horretxetxik zeinekin ban, mapi. Hortxe. Bakarrik beran buru pintxati faltagako erdi-erdisa. Ai. Jarri nahi nune, baina esan dugu gaur arazok eukitzen nahi gela, eta nire arazok eukitzen nahi naiz mapa mundia jartzeko. Ama, Barkatu. arazo gehiago? Ze gauza? Barkatu Twitcheroak. Eske maia, ez dakizu. Bueno, Twitchero bat izango dugu gaur gurekin, Bai. Bai ez da dizazukegu, beraz, horre, Super- akaso galetu beharko diogu. Twitcheko eduki sortzaileak, gea. Konturatu gabe, gu bihurtu gea Twitchero. Eta zu, momentu hontan, Twitchera zea baita. Ez que nik ez dala Twitcherrik. Baina bigarren kafeak bai? Bai, baina ez que hor nintzago mundu paralelo bat eta galdutxunaz. Bueno, jakintzazula... Horren beste arroba, jasta, arroba. Aklaraten. Jakintzazula, momentu hontan zuzenen ikusten ari direla Twitcheko zaleak. Postenaz. Bai. Bueno, urte askotako. Ba, ez da lortu mapa jartzea. Ez da zer gertatzen, baina Lasai. zientzian beraz ikusi dugu neutralitateak sortzen duen desoreka edo neutraltasun eza agerian geratzen dela. Bueno, eta Australiaren tamaina, nik flipatu nun, enteratu nintzanen benetan Australiak ze tamaina daukan. Eta mapan ez da Txiki ikusten da. txikitxo ikusten da, eta gero enteratu nintzanen Australiak zen... Australia izango da, Iberiar penintxula bederatzi bider gutxuera bera. Ba, oi. 3.000 da piku kilometro ekialde mendebalde eta 3.000 da piku ipar hegoalde. Bai, 1.000 bider milako peninsula Iberiarrean gaude euskaldunak. Bai, ikuste. Hori dela kontuaz, bederatzi bider aterako litzatekela. Bai, matematikatan zin da jaioa. Ni ez. Ba hori, klasen digilidan gala zeo... Dindilizke. Dindilizke. Zeon mapan, Australia azaldu zen, iskin baten eta oso txiki. Bai, Lanzaroten tamainuko. Ez da mapak nork egin zituen, baina hiriak ere norbaitek egiten ditu. Eta hiriak egiterakoan, badirudi hiriak ere neutralak direla. Hau, horrela dago. Kaleako mentxe horrela egin dira. Baina hor ere badago, ez da helburu bat edo erabaki bat. Gainera, analizegi kanpotiarrarekin hitz egin izan dugu, ez, hirigintzaren garrantziaz, gizabanako erdian kokatzeko, bizigarriagoak diren hiriak izateko, hirigintza feministaren inguruan. Ba hemen ere, denak neutrala dirudi, baina neutraletik ez du ezer. Udaletxeko teknikoa galdetzeza zu, baina hori zehatxik izue, zehatxik ipini izue, ipini bizalako. Ez zu, baina izkipini biharrik ez zegoan. Osa, zutzako gauza normala eta naturala dana, igual ez da neutrala. Eta zeurra bidi beste toki baten ipini bizan, ero gauza beste modu batean bizin. Baina, ez, hori gauza, listo, hau lantxinit eta ez da beste aukeraik, ez? Edo garraio publikoan oraino iristen dan. Hori analizegekin askotan hitz egin dugu, zein geratzen dan hirietatik kanpo eta beti pertsona berdinak dira azkenean geratzen dianak ertzetan. Orduan esan dugu, komunikabideak ez dira neutralak. Zientzia ez dela neutrala. Arkitektura ez dela neutrala. Zu irakasle izan zea. Irakaskuntza neutrala da. Iselan ipez. Eta gainetik bi zentzutan, batetik kurrikuluman aldetik, ze irakasgai emongo dizen da, zein ez, hori gerri partido politiko guztitak arre, olantxenik gero lomze, loe, loue, nizte izman legeatara ben, badalako oso simboliku, eta garrantzia handien dixe dakarrelako, oso gakude etorkizuneko genti ideologizateko. Ze irakasgai eman eta ze hizkuntzatan. Orain bueltaka gabiltzala gai horrekin baita. Hori da. Orduan alde batetik hori, ez bera egituri de importanti eta bestetik behin asignaturak asignatakun,
ze eduki emongoran, hori besta neutrala. Irakaskuntzako liburuk adibidez historiakuk ez di neutralak. Eta hau justo gonitxan historiako irakaslidan lagun batea berbetan, ez da, adibidik eskatu netzan. Historia zatxik ez da neutral, ez da. Guk hemen Grezit Roma emoti, normaltzat emoten dugu zatxik ez du txinako historix emoten. Ze greguk, neure Aristoteles, nire Aristotelesek asma baneako beran kategorixak eta beran teorixak, txinoko ordurako nik ez da izema gauza asmata duken 2000 urte lehenagoatik. Noski eta gainera Txina balin bada superpotentzia. Hori da. Jakin barko genuke. Eta esateztan, 50 urte barru, on Europa ondiokan estatu batua ibeirera, baina 50 urte barru, Txina ibeire jarten bara, eskoletan Txinako iztuixu mongora. Eta normaltzat hartuko. Nire amak beti esateu, Txina esnatzen denen, mundua, zekit, dantzan jarriko da. Eta nik esate jotetik, ama, Txina ez aldago ez naia. Nei dutzai Txina ja, esnatzen da, esnatzen janen esateu betitan. Nei dutzai, ez nada dela. Ez da gertatukoan esnatzen janen. Nire beste lagun batek esate bandadana komuneko papere biltzen azten dizenin. Pape bai gatuko gau. Ze gabe? Komuneko paperi gabe. Txisto izan neutrala, Ez da bat ere neutrala ez. Ez da neutrala. Badakizue, ze gabe geratu ziren handeetan, hemen gure eko, begi eta horrelako moda guztiak martxan jarri ziren. Begi, nola da? Begi, pentsatzen un begi de begi. Ez. Begi. Eta veganoa, barazkiak jatea, eta hor modernitate puntu bat ere sortu zen, bazeuden espazio batzuk non hau superguai dan, eta bueno, total. Hasi ginela kinoa jaten barra. Kinoa ikaragarri hona balitz bezala. Alegia, kinoa bat hauan sartu eta alako zapore estanda egingo balu bezala. Eta arrozetik edo lekaletatik, lenteja edo dirista batutatik ikaragarri urrunduko balitz bezala. Ze pasazan? Altiplano handinoan, prezioak gora egin zuela ikaragarri eta bertako sostengu nagusia eta elikagai nagusia zen ura, garestitu zela ikaragarri. Gu gaur ginelako, kinoa jaten, supermodernita ginelako. Norbait azten danean komuniko paperarekin, Bueno... Ai, ama, hau bizimodu da. Bueno... Vale, eta orduan irakaskuntza baita aipatu deu. Hemen gai potoloa, legeak. Esan? Irakaskuntzan atzo pentsaten egon itxan, matematika neutralatiz? Zebera, matematika, arlo asko dakaz, bai. Matematika ikasti igual isalaike neutrala, baina matematika zetako ibiltzen dan horrezta neutraltasunik. Gero zer erabilera motetza horrei ezagutziai, hor jazta neutraltasunik. Wow. Segi horrekin, Maia, mesedez eskena, ez guztiz iristen ari uste dut, zuk iritsi nahi duzun puntura. Andereño ez dut ulertzen. Beste modu batera esan da. Aurreko oso panboxa geratu daiteta. Ezautzi arren oso gitxitxan etxen dela. Normalin zetako etxen da, ez? Hori normalin filosofisia mugatzen gako hori helburu baiko ezagutzioi. Matematikak normalin ikasten di, eta gero hori ikaskuntzi zetako aplikaten da. Adibidez, bomba atomiko bat etxeko. Hoxe nahi dut esan, ez dela neutrala hori matematikako edo fizikako edo kimikako ezagutzi. Zuk gero horreaz, zer etxezu gentin, bisikalidadi, hobetzadikakozaz, ala farmazixan negozio multimilionaxuai, benefizio gehiago emoteko engozu biharra. Orduan ezagutza bera neutrala izan daiteke, baina ezagutzaren erabilera ez da bateren. Nik matematiketan hori esango neuke. Ze matematika bera ez da historia morun. Historia narratiba badakarrela eta gainetik problemi egola ikela zelan zan? Kontaketa bakarran, relato bakarran arrisku eukilaike historiak edo gizarte zientziak edo esatiez, nik esaten eta beti diz guzurrak. Kontutan eukibaik, gertaera baten azalpen oso desberdinak egolaik ezela eta ulertzeko oso modu desberdinak. Matematikak ez dakarre hori interpretazio izabaloi hasiera baten.
Baina gero zuk hori ezagutziz eta bideratzezun, hor ja bai basabiz aukeraketa bat etxen. Medikuntzako edo defensakako txartin. Ez, gerrako ingeniero morun ibiliko bazu. Oso kontzeptu interesgarria da, zen nik, ez dakit, pentsatzen bali matematikatan, pentsatzen, matematikak zenbakik dira, neutrala izan behar du. Hemen ez dago kontakizun bat, zenbakik dira. Baina arrazoi daukazu. Claro, bera eduki aldetik iselaike neutrala, baina gero horrea zerra itxezu. Normalin, doktoretzi etxen da benak, igual, gehiatu laikez hor maian, ezagutza maian, baina gero doktoretzi bebai finantzixaten da benak, bekatazenak, normalin, dano daki hau ez zientzixi geixen aurratu dala gerrako helburutako. Horretxeatxik, ez? Oso gatxe da bebai, igual, matematika eremun zona neutral baten gehatzi, iselako interesi paikatzin. Erdi improvisaten nabile. Ez bai, baina gure bai. Alako improvisatu egin. Ondo improvisatzen da hakinak, izu? Zago nuke. Hori improvisatzen ari da, Etzen gaurko egunez jaiota, etzen gaurko egunez... ez bizirik dago. Ez dut hilko behar baino lehenago, baina orain txentzen daiteken trompetista haundinetakoa bada Tom Harrell. Eta jazz zale zareten ontzako, edo musika zale zareten ontzako, esango nuke Chet Baker pixka bat dakarrela gogora, Illinoisen jaiko trompetista handienek. Guari gara hemen neutralitatearen inguruan, neutralitatearen nazioarteko eguna dela eta, baino bihar giza eskubideen eguna da. Horrere neutraltasunetik, zer? Zeman mamin. Eta hori ondiokan gabonak ez dizela pasa. Eta ia hor gabiz maminetan. Bai, giza eskubideen egune... suposatzen da hori aldarrikapena unibertsala dela eta eskubide guztik barne hartzen da bela. Problematik ide hori aldarrikapena benak ipinitzen unibertsal titulu eta mundu guztik ez da bela beran buru hor sartzen. Orduan hori unibertsaltasuna ez laike inposatu, zer ez dela ez da unibertsala. Eta horreaz lotute nazio batuen erakundik, legik, berez, inpartziala ero neutrala izan bilitxakena bere kontzeptuz, beran esentzixide justizia. Izan bilitxake, baina praktikan ikusten dugu legik modu desberdineta interpretaten dizela, interesan arabera interpretaten dizela, orduan, azkani legi eta justizio ez dizela neutralak. Baten batek etxetxu zelako, hor ez da ente abstrakto bat legi idazten da bena, norbaitek idatzi ditu, norbaitek testuinguru baten, helburu bateaz, eta norbaitek interpretatzen ditu. Hori da. Eta beti norbaiten kaltetan edo... Eta hizkuntza zehatz bateaz, hizkuntzi modu batearo beste interpretaten da, eta horren neutraltasune, azkanin teorisa utzin gehatzen da. Eta honeaz lotute du bai, nazio batuen erakundi, ez? Hau egunen promobituen abena, zelago politxe, guazen dana neutralak izatea.
sortu zen, bigarren mundu gerra eta gero ikusitxe nazixak zelako sarraskisein ben. Baina egunero urratzen da. Egunero urratzen di, eta gainetik, batetik, nazio batun erakundintzako oso komodure neutraltasun pozizioi bat aldarrikatzi, berak ez dakerrelako isebe galtzeko. Konturatzen bazazea, on momentun gerran da zen Sahara edo Palestina bera, horrek ez dabe neutraltasunik aldarrikatzen. Horrek interbenzioi eskatzen dabe, mesedez, egin zeo, neutraltasun eskatzen dabe, klaseko, zuk klasen sartzen da eta matoi bestiai ostixak emoten dabil. Eta zu sartzen zaz, hor, zoz errein naxan, eta zein esatetzune, zu isi, hau ez duzuaz. Ez da golpik hartzen dabilena, matoik esaten dau, zu isi. Ze, hau problem ez da zuri. Eta nazio batun erakundi, hor jarreratik oso komodure esatit, dano gixilik, konpontziak arrela eurak. Ja, baina lehen hasieran komentado buena, konpontziak arrela eurak, nazio batun erakundik, amen, eskubide zibilak, giza eskubidik beteteko erakunde bat bada, zetan egonda 30 urtin Saharako eskubidikin. Aldarrikapenak oso ondo daz da oso politxatiz, baina ez da nahiko, askotan nahi badu horrek beteti, benetako ekintzi eta parte hartzi eskatzen da belako. Bestelan paperin oso politxe da, baina listo. Eta gero, gainetik estadun isiltasun konplizik, neutraltasun kakotxartin, neutraltasunak azkanin, haidan beste, erixotza eta sufrimendu ekarten dau. Eta lehen komentaduan, zerreaz lotute, interesa ekonomikukin. Eta apartia, joan bai, danok ez dautzen dau Suiza. Zemat aberaztu zen, bigarren gerra mundiali neutral gehatute. Claro, neutral gehatu zen, ero Suezi bera. Zemat aberaztu zin. Neutral gehatzi bakarrelako beran interes ekonomiku bai. Zezuk adidez, armak alderdi bisai aldutzazu saldu. Eta gero historian esan duguena, ez da isestala neutrala. Gerra zibilin bertan, neutral gehatu zinak zeintzuk izan zin. Zer Franco izeintzuk lagundutzen, republikanoa izeintzuk lagundutzen. Zein gehatu zen benetan neutral da, zeinik jasoban benetako laguntzi. Eta horrek ze eragin eukiban benetan gerrako emaitzetan, berroi urteko diktaduriaz. Gero beste Europan eta Estatu Batuan neutraltasun, natxe eta Estatu Batua ja kolaboraban Frankoaz, horrek ze sufrimento ekarriban, ikusten da neutraltasune guzurrandi bat, ala. Eta neutral isatin konplizidadik, bakar ardura moral batzuk, ez? Bada poema bat, ardura horren inguruan eta hartzen duzun posizioaren inguruan, ez dakiz zergatik, baina Bertolt Brechtsi egokitu izan zaio beti maia, baina etzen Bertolt Brechtena. Neupenek isen, baina ez. Martin Niemöllerren poema bat bada, gai honen inguruan. Lehendabizi, sozialisten bila etorri ziren, baina nik ez nuen deus esan, ni ez nintzelako sozialista. Gero sindikalisten bila etorri ziren, baina nik ez nuen deus egin, ni ez nintzelako sindikalista. Gero, judutarren bila etorri ziren, baina nik ez nuen deus egin, ni ez nintzelako judutarra. Eta gero nire bila etorri ziren, eta orduan etzen inor geratu, nire partez mintzatzeko. Eta da askotan bizitza. Askotan sentitzen dugu, greba garaitan eta ez dakit, eskubide aldarrikapenen garaitan, jendeak esaten duenan, baina eske lan egiteko eskubidea, bakoitzak egin dizala nahi duenaino, niri utz dizadatela nirea egiten. Zure eskubideak zerutik erori izan balira bezala, ezta? Eta inor borrokatu izan ez palu, bezala, zuk gaur egun dituzun eskubidoiek izateko. Eta uste dut poema horrek hortik baduela asko, ez? Hau ez doan erekin, zuek borrokatu, ni hemen, eta gero, ardura moral hori ere alderatu egiten dugu, ez? Baztertu egiten dugu. Amaitorretik maila guztia boro bildu behar dugu, ze badago oraindik gehiago neutralitatearen edo ustezko neutralitate kontzeptu horren atzean, ez da?
Bai, esan bakotxak hausnartzeko, batez be hoize deixo jero eskaintzi bitxun dugu, ezta? Neutralidadin ingurun eta guk askotan ez guztitxearen, ero batzutan isalaike bai, posizioik ez dakauelako oso argi zeintzut izen, ez duelako ondo aztertu, ez duelako ondo ulertzen, eta ez du nahi posiziona, hori beba isalaike, hartu denpori, ulertzeko, ero galdetu edo informa, baina ise ezetxi badala zoz erretxi. Eta azkanin deialdixe hasieran esan dute morunez, hausnarketien gu horren aurrin nun kokatzen gazen eta zehatxi kokatzen gazen eta jakin ondorixuk zeintzuk izango dizan. Natxe eta oso gogorra izan, noreran buruaz hori elkarrizketi hori eukitxi. Ba ez digu inorkidiarik eman neutraltasuna zer den aztertzeko, ze uste dut entzuleak Google bezalaxe maila entzuten aritu direla, eta ideia guztioak barneratzen, baina norbaiti bururatzen bali mazaio honen inguruko osnarketarik, edo zerbait neutrala dela ulertzeko modurek, idazteko 6-8-8-7-2-5-5-4-4 telefonora, 7-2-5, irunak ez da egite esaten. 6-8-8-7-2-5-4-4 Zaila egiten zaitu, irunaka pentsatzea. Ba, bota zuen mezua eta guk... Nik esan behar dut, Suiza eta Gerra Zibile eta Bigarren Gerra Mundiala apuntatan eukazenela, baina entzule batek neuri zuzenin, bisalduztala, mensaji. Orduan, eskerrik asko. Bai. Bueno, ba, eskertzen diogu, Baten bat bentsat adi baiguan. Bai, ez baina nik uste gaia erresulertzeko moduko dela. Egia da, osnarketak sortzen dula gero behar hori hor barruan lapikoan gaia ukitzeko, baina uste dut. Gaina oso politxe izan zen, kanpotiarrak honen danai, formie monasen ez da, zeo zela, eta esate genuen, onarte olanik inoiz ez dugu plantea eta inoiz duten da, eta mendik, zen maridarrak dutuko asko, azkan inde injarrak, babarrunak, zu bajo bajun, lau ordune, bitxesun imorun, ez dala pizza barri, eta emaitzon, eta euki, eta handi denpora batea, jaten zazolan ondorixo politxeta. Ba, jarraitu ba, ondorioiek buruan lapikoan sukaldatzen entzuleak, eta maila zuk jarraitu, kanpotiarrakekin ere horrelako ideiak eta angurerak hartzen, eta guk gozatuko ditugu. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuen. Muso bat. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Eta Iñaki Lasaituraren eskutik, musikaz haratago. Erori ba naiz ere gorantzer hori naiz, nola ura zalaratzen. Musikaz bizi ez, baina euskal musika aztertzen ari den komunikatzaile eta kultur kudeatzaile Donostiako gaurkoa gurekin. Euskal identitatea egungo musika popularean izeneko doktoretza tesia jorratzen ari da Marina Landa. Naiz irratiko entzulentzat ere ahots ezaguna da, musikaria programako kolaboratzailea baita ostiralero. Gaur baina, asteazkenarekin gatoz, hau doinuetatik haratagoren 7. saioa da, eta Marinak bere 5 abesti kutsuni buruz hitz egingo digu guztioi. Ongi etorri Marina, arratsaldeon. Kaixo, arratsaldeon Iñaki. Zer modu zaude? Ondo, gustora eta pozik hemen egoteagatik. Aukeratu duzun abestiei begiratuta, esan nuke komunikatzaile on batek bezala, bidai bat proposatu diozula entzuleei, lotura bat ikusi dut abesti guztien artean, bai bidai fisikoa, bai bidai pertsonala ez, emozioekin lotutako abestiak entzungo ditugu, zutzako pixka bat hori da ere musika, emozioekin lotutako zerbait. Bai, niretzat musika guztiz emozioa da. Nire tesian letrak aztertuko ditut, baina musikak dimentsio asko ditu komunikatzeko orduan. Niretzat musika bizitzen da, entzuten duzun momentuan zerbait sentiarazten dizu, eta ez baldin badizu zer sentiarazten ez dizu ekarpenik egiten, nire ustez. Eta musikak balio dezake gozatzeko, balio dezake
goibel zaudenean animatzeko edo goibelago egoteko, baina emozio hori, sentimenduak, lotu ditzazkegu aukeratu duzun lehenengo abestiarekin. Nerabezaroa bada garai bat, non azten garen gu aukeratzen lehenengo aldiz entzuten dugun musika, ordura arte normalean etxean entzuten genuen musika da gure soinu banda, baina uste duzuk lehenengo abesti honetan beste bidetxo bat hartu dezula, eta pixka bat lehen maitasun historietara ingo dugula bidaia abesti honekin, ezta? Bai, hala da. Aukeratu dudan lehenengo abestia nire lehenengo bikotekideak erakutsi zidan. Hau entzuten badu agian flipatuko du. Baina, bai, nik Mikel Urdangarin ez nuen ezagutzen. Nire etxean ezan bere musika entzuten eta 17 urte inguru nituenean, hori bikotekide honekin nengoen, eta abesti hau erakutsi zidan, izugarri gustatu zitzaidan, eta egia esan abesti honek burura dakarzkit oroitzapen asko, ez bakarrik berarekin bizitakoak, baizik eta garai hartan bizitako gauzak. Entzun dezagun beraz, 10 bat urte geroago, Mikel Urdangarinen non geratzen den denbora. Baitango lurraldetan non geratzen den denbora, non ez dagoen arnazbideri, non ez goazen inora, non oiukatzen urbiltzen garen erraldoiaren ondora, igona zazu nire mendira, zure gailurretik. Mikel Urdangarinen 3 abesti ezagunenetako bat, zer sentitzen duzu abesti hau berriro entzutean? Begira, nahiz eta abestia pixkat nostalgikoa izan agian, niri poza sentiarazten dit. Ezakit, garai konduagatik den, hori duela 10 urte inguru biz izan dagoa oso polita izan zelako, azenean garai batzan batxilergoa amaitzen ari nintzen, unibertsitatera sartu baino lehen, emozio asko, dena lagunekin, bikotekidearekin, dena oso intentsua da eta oso polita, ez? Baina egia da, kanta honek bizitzaren garai ezberdinetan lagundu izan didala geroztik. Batzuetan goibel nagoenean entzun izan dut, edo maite mintzen ari naizenean entzun izan dut, eta bai nostalgia romantiko kutsu hori hartzen diot, eta niretzat oso kanta berezia da. Gerago entzungo dugu abesti nostalgiko, tristemat bat, baina nolako da, baina triste dagoenean abesti tristeagoak entzuten dituenak, tristezia hori ezagik bolatzarre edo hor sartzeko, musika daia entzuten duzu animatzeko, biak, ezagik. Nik normalean triste nagoenean musika tristea entzuten dut. Eta da, izugarri gozatzen dudan zerbait. Onartu behar dugu, nik uste, aurten introspekzio handia egin dut, eta konturatu naiz, gure buruari utzi behar diogula triste egoten. Beti saiatzen gara triste gaudenean, ziztu bizian pozik egoten berriz. Eta ez da, hala, gorputzak eta buruak batzuetan behar dute triste egon. Osasuntsua da, triste egotea, negar egitea noiz behinka, azkenean barruko hori askatzeko modua baita. Eta nik musika horretarako erabiltzen dut askotan. Goibel nagoenean, kanta batzuk ditut, gainera Mikel Urdangarinen playlist bat daukat, eta goibeltasun horretan are gehiago murgiltzen laguntzen dit, baina polita da ere, nire ustez. Bai, zein ederra denez, igande endutxi horiek lehiotik begira, kafe, te, bero batekin eskuetan, eta hori,
abesti, uste dut denok dauzkagula buklean entzuten diren abesti edo playlist horiek, eta igande horiek ziniderrak diren, eta orain dela hilabete batzuk egunero astelena edo egunero iganda izaten zen, eta imaginatzen dut gai hortan ere entzungo zenula horrelako musika, edo zait egunero, baina bai noizbenka, ezta? Mezuen kasuan, bai, horrelako musika noizbenka entzuten nuen. Mikel Urdangarin, justo, nik uste dut konfinamendutik ateratzean hasi nintzela berriz entzuten, ez galdetu zergatik, baina garaikari joa. Hori bai, da, niretzat musika rekurrente bat, urtero baditut horrela aste batzuk etengabe entzuten ari naitzena playlist hori, eta gainera playlist hori, eta ordena horrekin. Gustatzen zait, nik badaukat Spotifyen zerrenda bat egina bere abestiekin, gustokoen ditudan abestiekin, eta orden horretan entzutea gustatzen zait. Aleatoriaren kontrakoa zea orduan. Beste zerrenda batzuekin ez zait inporta, baina honekin ez, honekin entzun behar ditut horrela, nik dauzkadan ordenean, eta agian tok bat izango da edo ezakit, baina beti pentsatzen dudalako abesti bat entzuten dudanean, bere abesti bat entzuten dudanean, beti pentsatzen dut urrengoa zein datorren. Eta ez baldin bada, nik espero dudana, ja momentu magiko hori galdu dut. Bada, urrengoa aipatuta, urrengo abestira egingo dugu jauzi. Jauzi haure izango da nerabezarotik zure haurtzarorako salto txiki bat. Eta Euskal Herrian ez da egiten den musika guztia ez da euskal musika, edo euskarazko musika, baina nik esango nuke entzule guztiek ez bali bada, entzuletako asko, abesti hau entzutean, letra tataratzen hasiko direla. Entzun ezagun Marinak aukeratu duen abestia. Me gustaría inventar un país contigo para que las palabras como patria o porvenir, bandera, nación, frontera, raza o destino tienen algún sentido. La oreja de Van Goghen geografia izan da, aukeratutako abestia, ziur nahi izan bezala asko kantatzen hasi direla. Bueno, kontatu zer daukan atzetikan abestien ez dut. Bai, bueno, lehenik eta behin, La oreja de Van Gogh nik esango nuke nire haurtzaroko musika taldea dela, nire haurtzaroko soinu banda dela. Esango nuke dela buruz ikasi nuen lehenengo diskoa El viaje de Copperpot, baina kanta hau uste dut dela gustokoen dudana, beraien abestien artean. Une berezi bat gogoratzen dut nire aizparekin, seguruenik bera ez da oroituko. Hueskara bidaiatu genuen gurasoek aizpak eta nik, eta txango batean aizpak eta biok erabaki genuen kotxean geratzea, ez dakit zenbat urte izango nituen nik, 10 inguru, 11, 12, holako zeo zer, nire aizpa nera bezaroan sartzea zegoen. Eta, bueno, ume moko perezosak, ez genuen txangoa egin nahi, eta kotxean geratu ginen. Biak bakarrik. Biak bakarrik. Gurasoek buelta bat ematen zuten bitartean. Eta La orejaren CD hau jarri genuen, ez? Eta gogoratzen dut, lau aizkara kantatzen aritu ginela, oihukatzen, kriston farrak bota genitula, eta geografia kanta dator nire burura. Imaginatzen dut jendea kanpotikan kotxea ikusten eta kotxea mugitzen horrela, bineskatxa hortzen delako oihuka eta saltoka. Bai, zorionez, ez egon jende asko inguruan, zere agian ikusiko balute bi ume daudela hor, bueno, nire aizpa etzela ja umea, ez? Ja. Baina bi neskatila daudela hor bakarrik zerbait esango lukete, baina ez, baina niretzat zerbait berezia izan zen. Bai, eta geografiak azkenean daukan mezua, bueno, dibertsitatean alde eta ezakit, bat egitearen alde denon artean, polita iruditzen zait eta hortzarora bidaiatzen laguntzen nau. Besti gehienak ezagutzen ditut eta oaintxe entzuko garen dituzke, kantatzen hasiko nintzake, seguro. Bai, nik uste dut gure belaunaldietako Euskal Herriko, behintzat Donosti inguruan,
denok dakizkigu kanta desente. Nik ere Amaiaren garaia ez dakit nahiago nuen, ez dut hori esango, baina sakonago bizi nuen Amaiaren garaia, ez? Adinarengatik. Bai, adinarengatik. Baina hori denok dakizkigu, eta nik uste dut, nik hasieran esan nahi dut, duela 5-6 urte agian, guilty pleasure bezala hartzen nuen La Oreja de Van Gogh, ez? Nola esan genezake. Bai, sin duda da, ez dakit ezkutuan, baina jende gutxik jakiteko talde horiek, eta, bueno, egia esan nik badia 3-4 urte, esan detara utikan guilty pleasure, ez da existitzen guilty pleasurerik. Plazerra da musika entzutea, edo nolako musika, eta gora musika. Bai, gora musika, guztiz, baina hori duela urte batzuk ez nuen esaten, edo ez nuen oihukatzen La Oreja de Van Gogh entzun izan dut eta gustoko dut, eta ez zait inporta ze pentsatzen duzuen. Orain begira gustatzen zait, eta deskubritu dut beste batzuei ere gustatzen zaiela, eta erromantizismo puntu hori badaukatela oraindik ere La Orejarekin. Konturatu zinen zure guilty pleasure pertsona hori, zela collective pleasure bat, eta denok entzuten zutela. Esan dezun bezala ez, gora La Oreja, zergatik ez, eta bueno, gora Anari ere bai. Urrengo abestia salto handi bat egingo dugu, baina Anari dena da, Minaren funtsa aukeratu duzu, eta hasieran aipatu dugu bidai proposamen honetatik desordenean jarraituko dugu, eta hain pasako gara haurtzarotik azken hilabetetara, konfinamendutara. Aipatu zenidan, Anari ondo deskubritu, ezagutu zautzen, baina ondo deskubritu, oraintxe deskubritu dezula, azken hilabete hauetan. Nola izan da deskubrimendu hau? Bai, egia esan, Twitterren bidez izan zen, Anariren txio bat ikusi nuen, ez dakit martxoa izango zen, bai, martxoa hasieran edo konfinamenduan sartu berri ginenean, Anariren txio bat ikusi nuen, eta esan nuen, hau Anari da, hau musikaria da, bai, badakit norden, eta esan nuen, entzungo dut, ze noizbait entzuna nuen, jaialdiren batean ere ikusi nuen, baina ez nuen arretaz entzun. Eta, bueno, bere kantak bilatzen hasi nintzen eta hau entzun da neukan. Letraren atal bat banekien, baina hori ez nuen guzti zerreparatu, ez? Ze mezu bidaltzen zuen. Eta Anariren kanta bat bestearen atzetik entzuten hasi nintzen, eta iruditzen zitzaidan konfinamenduaren gaia primeran azaltzen zuela, zer nolako sentimenduak nituen nik, beste pertsonek ere, gainera beste kanta batean ere zaindu segurtasun tartea esaten du, alarma egoera, eta esaten nuen, baino emakume honek nola asmatu egin du, noiz idatzi zituen abesti hauek, ze etorkizuna aurre ikusi zuen, ze pasa da hor. Okerraz nago, eta bestela entzulen batek argituko digu, gure okerra. Eta jarraitu horretik entzun dezagun beraz, abestia, Minaren funtsa, Anari. Negarriken dudanean hortzaudezu, beti hor geldik niri so. Beti tanik ez dut sentitzen. Letra ipatu duzu, Marina, eta kuriosidade txikiak ez nahi. Badakizu abesti hau letrak ez direla Anari denak? Ba, ez nahi. Jon Maiak idatzi zituen letra hauek, eta kasualidadea da, ia abesti guztiak Anari idatzitako letra egile bikaina da. Aipatzen zituen metafora hitz joko horietan oso abila da, oso trebea, baina justu, abesti hau, Jon Maiaren arazia. Begira, ez nekien, eta Jon Maia ere letrista bikaina da. Noski. Ez dakit, niretzat abesti hau konfinamenduan, begira, leheno esaten genuela, ea Mikel Urdangarin entzun izan nuen konfinamenduan, hori goibel nengonean, eta ez, goibel nengoenean konfinamenduan Anari jartzen nuen, eta goibeltasun horretan, arrastaga ibiltzen nintzen egunaren arabera. Nik uste dut konfinamenduan gehienok izan genituela
halako egun txarrak edo une txarrak, ez? Bakardadea, ez jakitea zer gertatuko zen, noiz utziko ziguten ateratzen etxetik, eta bar, eta gainera ni nahiko prozesu pertsonal berezian sartuta nengoen, eta kanta honek lagundu zidan nolabait forma ematen nire sentimendu eta ideiei. Nola diren horrelako abestiak, ez? Askotan, seguru entzundatzen dekala aurretik, eta konfinamendu gara hortan entzuten hasi zinenean lau pagoz eta diliz entzuntzen nuela, baina nola dago momentu bat, abestiak txak egiten duela, eta da, como, abesti hau anarik niretzako idatzi du. Eta zibraski eukizun abesti honek pixka bat horrelako zerbait? Bai, niretzat nire egoera deskribatzen zuen kanta honek. Eta berezia izan zen, eta berezia da kanta honekin daukadan harremana. Eskatu zen idanean hori esateko aukeratzeko kanta kutxunak, ez da bizitza guztian lagundu izan didan kanta bat, da azkeneko 6-7 hilabeteak nirekin daramatzan kanta bat, baina batzuetan abesti batek eragin izugarria izan dezake, gainera gutxien espero duzunean, eta esan dugun bezala kanta hau ez da berria, baina niretzat 2020ko kantetako bat da, eta hemendik aurrera seguruenik, edo hemendik 10 urtetara norbaitek galdetuko balit, kanta hau esango nuke zalantzarik gabe, ze lagundu dit nire bidaia pertsonalean eta nire barne gogoetan. Eta hori ezinbestekoa da, nik uste dut kanta bati ez dakit zer exigitu diezaiok egun, exigitu gutxi, baina horregotea, baina eskertzeko gauza asko dauzkagu. Marina, pasa gaitezen operatu ezun laugarren abestira. Gitarra astindu, ta ikusi kanturik baduen, hor non baita ezkutuan. Behatzak bihurritu, ean norbaitek aztua duen, akorde minoren bat. Kamin eman arte, zure falta izan, ez da musa hoberik. Bueno, Berrikarraken katedral bat. Hitz egiten egon gara konfinamenduaz. Abetzenekin, segurazki, hitz egin dezakegu orain bizi ez ditugun momentu dietara, ez? Salto egitea, izerdia egitera, maitasun kolektibo honetara. Zergatik katedral bat? Berrikarraken egun abeste aukeratu dituzke, zergatik? Agian delako Berrikarraken zuzenekoetan gehien gozatu dudan kanta. Oiukatuz, kantatuz, salto eginez, oso oroitzapen onak ekartzen dizkit, eta batez ere garai honetan ez, zuzeneko musikaz gozatzeko hainbeste oztopo ditugun garai honetan. Zorionez kontzertu batzu kantolatzen ari dira, baina desberdinak. Ez da, eserit notea ondo dago, bada zerbait, baina talde batzuk beharretula zindiaren lotutasuna eta lotutasuna ez da metrotan. Ez, eta musikarien gandik ere gertuago egotea, ez da. Kontzertu bat, esperientzia pertsonala da, baina esperientzia kolektiboa da ere. Eta nik uste dut garai honetan hori galtzen ari dela. Esan dut, eskerrak badegun aukera, ez? Hala bizitzeko behintzat, baina kontzertuak benetako esperientzia izateko nik uste dut beste modu batekoak izan behar direla. Beti izan diren bezalakoak edo ez, baina badauka testuinguru honek nola baiteko galera, ez? Bai, eta kontzertu ez hitz egin da, orain dela 2 aste, egon gara denok gogoratzen Navarra Arenako kontzertu horiek. Uste zu ere, azken kontzertuan ez, baina azken aurreko kontzertuan izan zinela,
Eta imaginatzen dut hori, ez? Baina dela 2 aste denak Twitterren eta sare sozialetan bilibolo ibili ginenean, zeu ere goatuko zina da, egun horretaz berezia izan zen benetan, ez? Nik sorta auki nuen, bietan honintzen, eta pasada bada horregotea eta hori gogoratzea. Bai, nik uste dut zortea dakagula, hori gogoratu izateko, zortea daukagula, azkenan jende asko sarrerari gabe geratu zelako. Ni lagun minetako batekin izan nintzen bertan, eta izugarri gozatu genuen. Ez da gehien disfrutatu dudana, baina hala ere berritzarrak zuzenean ikustea zoragarria da beti. Eta, bueno, nik esango nuke denok faltan sumatzen dugun zerbait dela, ez? Kanta honek ere hori ekartzen dit, berritzarrak azkenean euskaldun taldeen artean nik kutxunen sentitzen dudanetako bat da. Nera bezaroan lagundu izan dit, heldutze prozesuan, gaur egun ere entzuten dut eta gauza asko sentiarazten dizkit beraien musikak. Hortaz, bai, nik uste dut denok nostalgiarekin gogoratuko dugula kontzertu hori edo kontzertu sorta hori. Lagunekin guk aipatzen dugu, erdi brometan, erdi serio gauza guztik bezala, kontzertu hori bukatu eta hor hasi zela mundua pikutara joaten. Ordurako ja izango zen txinan sopa mozo hori jaten zeon pertsona, eta Gorka, hemendik entzuten bagituzu, zuk berritxarrak utzi eta dena pikutara junda, mesedez, seguraski bakuna, baino hobeagoa izango da berritxarraken itzulera bat edo sorpresatxo horren bat. Bai. Bueno, Marina, bukatzen joan behar dugu, eta hasieratik aipatu dugu hitza izan da bidaia. Eta uste dut, aukeratu duzun abesti honek, azken abestiak, Vetusta Morlaren Kopenhagek, bidaiarekin dagoela lotura zuzena, ezta? Bai, ez bakarrik letrak kokatzen gaituelako edo izenburuak kokatzen gaituelako beste hiri batean edo beste herrialde batean. Bueno, hau anekdota txorakeri bat da, baina nik iPod bat neukan, iPod horretan neuzkan 5 playlist inguru, sartzen zen musika kopurua. Eta egun batetik bestera zarkitu zen, eta nire ordenagailuak dagoeneko ez zuen irakurtzen, edo estropeatu zitzaidan, hortaz ezin nuen musika berririk sartu. Eta pasanituen urteak, bidaiatzen nuen bakoitzean Vetusta Morlaren playlista entzuten. Eta Mikel Urdangarinekin pasatzen zitzaidan bezala, edo pasatzen zaidan bezala, Vetusta Morlarekin ere pasatzen zait. Playlist hori orden horretan. Orden horretan. Spotifyen egin nuenean playlista ordena berdinean jarri nuen. Agian tok bat izango dut, bai. Baina playlist hori jartzen nuen, oso urduri jartzen naizelako bidaiatzean askotan, batez ere hegazkinean, eta baretzen laguntzen zidalako. Batzuetan lokartzera ere iristen nintzen, eta nik uste dut abesti horiek, Vetusta Morlaren abestiak, barnera dituela buruak, modu inkonstientean. Bidai fisiko eta metaforikoak hasieratik aipatu ditugun horiek biltzen ditu abesti honek, eta gure bidaia amaitu daia. Eskerrik asko Marina gurekin egoteagatikan, eta hementxe uzten dizugu guztioi Vetusta Morlaren Kopenhage. Corría, nunca le enseñaron a andar, se fue tras luces pálidas, ella huía de espejismos y horas de mar. Aeropuertos unos vienen, otros se van, igual de alicias. Kid Calm and Bigarren Kafea.
Goizaldeko ordu bia, Kriseilu hautsian azpian, amatxo izan ziteken. Gure Euskandinavia giroan ari gara murgiltzen thriller poliziakotan noa edo beltza den genero euskaldun hortan. Eta jendeak egingo duen galdera da, non da Mikel Urdangari? Ez dute bero gailuri, ez da ere maitale. Urdangarin giro hontan zen duela ordu bete. Kafe bat hartzen ari zen, bigarren kafeko kidetatik urrun, eta, bueno, gaur funtzionatu nahi ez, piztu nahi ez zuen motor hori konponduko zuen garabiaren zai. Bizitza gogorra da batzutan eta gaur neguare bada gazte izen. Mikel Urdangarin, arratsaldeon. Arratsaldeon, nola itezatarrean. Bai. Aizu. Bai, jo, sentitzen dut, Egon lasai. Entzulei hasieratik esan diegu, lauetan saio hasi dugunean, zalantzan zela, Mikel gurera iristea, garabiaren zaizelako, azkenean Gasteizik ez, Zornotzatik iritsi da, garabia, zornotza salbatzaile, orain gontan, Mikel? Ez dakik, zubi hontan ez dakik jendean oli, baina topera zebiltzan hemen gruak eta jendean mugitu indantza. Zenik enukan grugari Gasteizkoa bintzat. Joder, bai, desastre. Egon lasai, Mikel, guk jarraituko dugu zure kantuak entzuten, eta itzordu hori atzeratu egin beharko dugu, baina urtarrilean izango zaitugu gurekin, asteazken batean. Ordurako gainera, pentsa, gaur arazo genuen pianoa guztiz afinatu da etzegoela, eta akaso horrexegatik gertatu da dena. Munduan beti gertatzen dira gauzak zerbaiten gatik, ez? Eskerrak humore honeko azabetela, Hori beti. Eskerrak, bueno, beti, basoa erdi bete eta ikustian zerak, ez da? Baina bakizu, nik furgoneta zarra dukat. Ederra. Bai, honek dira oso errezak, oso ez dira robotikoa bat ere, digitalak ez dira. Baina ate bat gaizki itxi eskero, eta hori da gertatu zaidan, ez da? Argi txikitu batzek utzi nahu indarrik gabe. Bueno, utzi du indarrik gabe. Eta mentxe nahu bueltak ematen, Gasteizi bueltak ematen. Mikel, Gasteizenen biribilgune batean sartu eta bueltaka bukle batean murgiltzea arrisku bada. Hemen nago leku inospito batean poligono ingu bat. Behar nuen toki bat zui aparkatzeko kotxea, inor molestatu gabe, eta hemen nago hau da paramo bat, esatean hau da, bai, iriko desertua. Esan da bezala, negua da gaur Gasteizen eta Urdangarinen ibilgailuak. Margolaria dokumentala ikusi duenak ezagutzen du oraintxe izpide dugun furgoneta hori, baina iraun dezala urte asko furgoneta horrek eta bateria ondo kargati zaiola Mikel Urdangarinek. Urtarrilean, negu betean izango gara oraindik, baina Tolosan ongitorri izango zara bigarren kafean, Mikel. Eta ordurako akaso, gaur arratsaleko 8 biltzeko edo zerbait esateko den gure lehendakariak, albidetuko digu, ardotxo bat hartzea, edo akaso non baita faltzea, eta hori ere izango da. Bi kafe eta bi ardo. Baina arrazoa dugu, lehendakaria ez omen da ardozalea. Ara? Ez omen da ardozalea, orduan arek falta ez dugu dako, olakorik. Baina besteo bai, gu ardozalea gara, eta bueno, klandestinitate ondo dago, baina ezin da hori, hola bizi ezin da. Klandestinitate permanente baten. Nahi du gauztak legalki egin. Hor dago arazoa, Igual ardozalea izan balitz? Lehendakaria beste zerbait genuke ez? Ikuste beste akaso beste empatia bat erakutsiko luke bai. Noski. Norbaki. Mikel, esandakoa ba, urtarrilean egingo dugula topo hemen bigarren kafean, eta akaso lehenago ere izango gara, aurrez aurre ardotxori hartzeko moduan. Zude kafina tupinatoa, pianoa. Bai. Ni gitarra eramango da ezpa ere, eta bueno, entzulei parkapenak, eta, bueno, badauzago gertatzen dira, baina ilusioan eukean hor zuekin egoteko, eta zoze kantatzeko, oso era ilusian, pianoan, gitarran, baina, bueno, urrengo baten izango da, zue bilezunean, bai. Izango da, Mikel, besarka da ondi bat. Besarka da bana, bai. Agur. Agur.
Eta guk aurrera egin behar dugu, dagoeneko aurreratu dugu gure streamingaren bitartez, gaur Twitchen Gari Infernu bezala ezaguna den lagun batekin aritu behar dugula, batez ere, zoriondu ere egin behar dugulako, game erauntziako kide eta sortzaile den neurrian, badaukagulako Gari, Larraña Gari galdetzeko eta eskertzeko ere, eta segituan izango dori, baina gure entzuleak orainik ari gara, pixkana, Twitch girora hurbiltzen. Eta joan den ostiralean, saio berezia egin genuen, Twitch 3000 tweets kamiseta dotoreak, hortxe dauzkagu gainera, hartarteko jure nire baduzu, jantzita, zuei zera eskatuz, Twitchen zuen botua behar genuela 3000 hoietara heltzeko, eta hor bideo ederra, erakutsi genizuen, Idoia Davila lankideak egin zuena, eta hori berriro erakutsiko dizuegu, kontestuan jartzeko, testu inguruan kokatzeko, eta segituan Garikoitze Larrañagarekin, ariko gara, lorpen historiko horren inguruan 3000 boto lortu dira, eta ondo bidean Twitch ere euskaraz izango dugu laizter. Askok dagoeneko ondo ezagutuko dute, baina beste askok izena entzun badute ere orainik ez dute oso argi izango zertan datzan plataforma emergente honek. Zer da Twitch, beraz? Erantzun motza honakoa da. Online zuzeneko transmisioak egiteko plataforma. YouTubeen antzera, baina desberdintzen duten bi ezaugarri garrantzitsurekin. Berehalakotasuna eta interakzioa. Zuzeneko transmisioa izanagatik lehena lortzen du eta bigarrena horren ondorio zuzena da. Ikusleak iruzkinak utzi ditzake txatean, egilearekin hitz egin edota ikusten ari den kanalari diru eman esaterako. urtean sortua, 2014an jada trafiko gehien eragiten zuen laugarren webgunea zen. Amerikako estatu batuetan, Google, Apple eta Netflixen atzetik. Gaur egun 6 milioi sortzaile edo streamer biltzen ditu, eta eguneko 26 milioi ikusletik gora egoten dira plataforman. Azken urtean ia bikoiztu egin dira zenbaki hauek. Bideojokoei buruzko edukiak partekatzeko sortu zen Twitch, izenaren mundu horretatik datorkio webguneari. Gaur egun oraindik urara eduki ikusiena, Just Chatting kategoriarekin batera. Solasean euskarara itzulita. Jarraitzaile gehien dituzten 50 streamerrei begira guztiak eritzen dira bideojokoetan. Zerrenda horretan dago, esate baterako, Ibai Llanos bilbotarra. Twitch baina diversifikatzen ari da pixkanaka. Artista askok jo dute plataformara marraztera, musikariek ere zuzeneko musika eskaintzen dute, sukaldatzen aritzen direnak ere badira. Gaming plataformara salto egin duen azken edukia ordea, politika da. Bertan aritu zen Nanisimo izenaz ezaguna den Emilio Domenech kazetaria Amerikako estatu batuetako hauteskundeak aztertzen. Komunikatzeko modu berri bat jaiotzen ari da. Eta zein leku du euskarak mundu berri honetan? Badira euskaraz aritzen diren streamer gutxi batzuk. Horien artean daude bideojokoen euskal komunitatea osatzen duten game erauntzia elkarteko kideak. Kaixo! Aupa denoi! Kaixo! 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 Aupa baina... Kaixo! Kaixo denoi! Edukia hor dago beraz, baina errazal daura aurkitzea. Demagun Twitchen sartu eta euskarazko bideoren bat ikusi nahi dugula. Beste hizkuntza batzuk bilatu daitezke, baina euskara idaztean honek ez du emaitzarik ematen. Streamerrak etiketa edo testu bereziren bat erabili badu, horren bitartez aurkitu genezake euskarazko edukia, baina ezarpenetan ez da horrelako aukerarik. Arazo honi erantzuna emateko sortu zuen game erauntzi elkarteak Traola 3000 tweets kanpaina. 3 helburu nagusi ditu. Twitchen euskara hizkuntza ofiziala bihurtzea, interneteko sortzaile euskaldunak ikusaraztea, eta ingurune digitalean euskaraz bizitza ahalbidetzea. Zergatik 3000 tweets izena? Ofizialtasun hori lortzeko Twitchen sortutako eskaera gutxienez 3000 boto bildu behar dituelako.
boto emateko Twitcheko kontu bat soilik beharko duzu. gamerontxia.eus/ekimenak/irumila tweets elbidean bozka emateko esteka aurki daiteke. Aplikazioari baimena eman, bozkatu, eta listo, ekimenaren Twitter kontuan, abildua 3000 tweetzen ere, aurkitu daiteke esteka. Eskaerak arrakasta badu, euskara etiketa erabili ahal izango dute streamerrek. 2019ko martxoan antzeko ekimen bati esker katalanizunek lortu zuten etiketa hori. Twitch plataforman zuzenekoak nahi dituzut ezakizu nondik hasi. Sakatu enter edo bidali mezua eta ikusten dazute hemen goian. Gaur zuen mugikorra webcam moduan erabiltzeko aplikazio bat erakutsiko dizuegu. Oso garrantzitsua da erabiltzen dituzuen teklak ez izatea gero zuzenekoan erabiliak izango direnak. Hauek dira guretzat garrantzitsuenak izango direnak. Ofizialtasuna eta ikusgarritasuna lortziaz gain, euskarazko eduki gehiago sortzeko erronka ere hartu dute. Horretarako, ekimenaren YouTube kanalean ikusgai dauden tutorialak prestatu dituzte. Nebukai streamerraren eskutik, interesatuen edonork Twitcheko kanal bat nola sortu eta elikatu behar duen ikastezan. Eskaerari bultzada emateko, azaroren 28tik egunero zuzenekoak egiten aritu dira ekimenean parte hartu duten streamerrak. Ardo Beltza eta Ekaitz, Landetx, Lasto Txapel, The Prodigy EH, Txetxe de Letxe eta Zitalko. Bideojoko ez gain, kontzertu bat izan zen pub gitarren eskutik. Sutan Bank kolektiboak humorezko saio bat eskaini zuen eta programa hau ere ekimen horren baitan kokatzen da. Bihar emango diote amaiera kanpainari 24 orduko maratoi batekin. Emanaldi honetan, bideojokoak izango dira protagonista eta streamer ugarik zuzenekoak egingo dituzte. Horien batera, gamerontxia elkarteak hasiera eta amaiera ekitaldiak egingo ditu. Hala nola, Rocket League bideojokoaren txapelketaren finala. Inor ez eskapatzeko mendik bozkatu gabe, behartuta zaudete. Hau ez da gonbidapen bat bozkatzera. Behartuta zaudete bozkatzera. Euskeraren alde, bozkatu. Twitchen euskera nahi du. Eta ez dakit nola hasi, akaso txaloza parada batekin. Jariko hitz Larrañaga, gamerontxiako kide eta sortzaietakoa dugu. Arratsaldeon eta ongi etorri bigarren kafera. Arratsaldeon eta eskerrik asko gonbidapenagatik. Bueno, hementxe ari gara aipatu eta aipatu, bera gurekin izango dugula eta dagoeneko, noizki, Twitcheroak ere martxan dazkagu, River Rockek esaten du Gari Infernu 666 for President. Ez da for President, baina behintzat egindako lanarekin eta sortu zenuten egitasmo horrekin pozik egoteko moduan bazarete ez da, Garikoitz? Bai, egia esan, nahiko erronka potentea izan da, eta hemendikan komentatu duzu, bideoan ere bai agertu da, baina atzeko lan hortan jarrun diren adibidez gamerontxiko Maitane, eskerrak eman bertezkio, baita ere Arkakuxo, eta baita Nebukai ere atzeko lan pila egin dute, eta baita ere guregana hurbildu diren euskal streamerrak parte hartzera, ere bere borondote guztiarekin laguntzera, eta baita ere ikusleak, azkenean komunitatea dana bat garelako. Bueno, hemen helburu bi zeuden, Garikoitz. Bata, 3000 boto lortu eta horrekin euskarazko etiketa edo euskarazko espazio hori Twitchen aldarrikatzea. Eta bestetik, euskal edukigintza hortan ere halako kolpetxo eman eta benetan jendeari ulertaraztea Twitch plataforman eta beste streaming plataformetan ere noski euskarazko edukiak streamingak sortzea zein garrantzitsua den, ezta? Lehenengoarekin hasiko gara, 3000 boto emozioz beterikoa izan da, larun bat goizean ikusten genuen, bapatean 2600 da piku nor geldo xamar geratu da, baina bapatean hasi zen berriz ere, eta azkenean 4000tik gora botoak soberan lortu dituzue. Bai, egia esan, 24 orduko zuzenekoa hasi zanean, gindoa zen 1900 edo lako zerbait, eta gero goiz horretan bai pila bat igozela, beste streamer batzuk, beste gaztelerazko streamer batzuk, tartean Rubik eta hauek, bere laguntza mantzegutelako eta jende pila bat sartu zen. Eta hor, gabeko 11 terdiak, ja bukatzea gindoa zela, derrepente,
irumilako barrera hori ikuste genuen horren gertu, eta horren emozio egin, eta halako baten, derrepente, lertu zen dena, eta 4.000 boton arte iritsi ginen. Eta, bueno, izugarrizko emozioa, oso izan zen, oso emozionala. Ito baten aurrean geunden momentu horretan. Mugarri izan zen, esango juri. Gutzako baita oso polita izan zela ikustea, gu nola saio egiten eginen bitartean ikuste genuen nola zenbakiek gora egiten zuten, eta oso polita zan hori ikustea, eta baita iruzkinak ikustea, zezuk, botoa ematen zenun lekun, bat zeuden hor, iruzkinak guzteko aukera, eta jendeak idaztezun, nire babesa Andaluziatik, edo, Kataluniatik ere, hemen babesa ematen lortuko ezue, eta elkartasun hori ikustea, oso polita zan, hau esan nahi dut ez dutela Euskaldunek bakarrik eman behaien botoa, ondala leku askotatik garbi dago, ez? Iritsi dela... Hor, Rubi eta bestelakoek egindako eskaera horietan, azken finean hori zegoen, ez? Alkartasuna eta Euskaldun izanez eta Euskal militantzia hori izan gabe, benetan gure eskubide hortan sinisten zuen jendearen botoa, ez da? Bai, harrigarri izan da nola euskera ulertzeztun jendeak ere boskatu duen eta aldarrikatu duen hizkuntza guztiek izan berko luketela aukera berdina eta beraien zabaldu dute ateak. Eta egia baita ere, katalanak, baita valentzianak eta gallegoak ere lan pila bat egitzutela gure alde, eta eskertzeko hori da, beste hizkuntzetako komunitateak ere, gure erronka honetan sartu direlako, ezta? Eta guke, behaien ganea ere lagundu genen, adibidez, Galiziarrak ere orain bosketan daude. Hori galdetu behar genizun, Kataluniarrek abiatu, Euskaldunok ere heldu genion horri, orain Galiziarrak ari dira, boto eskaera horretan, baina Riverrockek galdetzen digu Twitch bitartez. Zein da euskara hizkuntza bezala egotearen eskaeraren egoera oraintxe, alegia, botoak lortu dira, botoiek zilegitasuna ematen diote eskaerari garikoitz, baina orain pentsatzen beste prozesu batean murgiltzen garela, ez da? Bai, adibidez, badakigu katalanek bosketarek lortu zutenean eta hori dena, egun batetik bestera Twitchek aktibatu zuen katalana hizkuntza bezala, abisatu gabete zer eta konturatu ziren, ja jarri dute. Eta orduan guk zer egin dugu, guk boto kopurura iritsi gara indar hori izateko, ari gara lanean, kontaktatzen saiatzen, Twitcheko jendearekin eta inguruan lan egiten duenarekin, esaten, begira, lortu dugu horren beste boto eta hori dena, eta aktibatzea edukiko zenuke, eta erantzun bat jasotzen dugu, egun ontarako, eta orduan horrekin izango nuke, beste zea bat, salto hori ja jakin da badagoela. Egia esan, Twitch plataforma oso handia da, eta, karo, euskera hizkuntz minoritario bat izan da, ez daukagula horrelako, ez dutela horrelako presarik izango, baina katalanek esan ziguten moduan, egun batik bestera jarri zioten, eta behaiek ez ziren ez da konturatu, alako batean, katalana ja jarri dutela, eta hola xe. Nik ikusi Twitterren, abildua 3.000 tweets kontuan, euskal streamerra guberritarako zerbait egitekotan ari zaretela, edo zerbait egiteko pentsatzen, kontatu dezakezu zerbait? Badago hor zerbait eskuartean? Bai, kontatu ez, oraindik hitz egiten ari gara, ez da hypeatzeko eta ezer ez, baina bai komentatu dela zerbait egiteko ideia sortutela, aprobetxatuz ekitaldi honetarako sortu den lantaldea izugarri ondo funtzionatu duela eta jende guztia oso aktibo dagoela, ja bain martxan jarreta dagoen mugimenduari martxan mantentzeko izaten da zailena askotan hor galtzen delako, ilusioa hori. Baina hemen jendea oso erronka gaindituta gehiago nahi du eta ideia berriak sortzen ari dira. Hainbat gauza, egin genuen bezala ekitaldian aste bete horretan streamer ezberdinak, antzeko zerbait egiteko ideia sartu da. Oraindik ez dakigu seguru nola izango den, baina notizia dagoena jarriko dugu, noski baietz. Bueno, gu ere aintzat hartu, bigarren kafean pres gaude, Goiuri oso eguberri zalea da, haze txapa eguberriekin, eta beraz garikoitz, gu gure aletxoa jarbalima dezakegun, naiz irratitik behintzate, badakizue prest izango garela hortarako eta behar dezuen erako. Hori da, bai, nahet esan, olako ekintza bate antolatzen denean, nahiz eta gamera ontsia bideojokutan oinarrituta izan, oso garrantzitsua da euskeraz egiten diren sorkuntza guztiak o aldiren gehienak agertzea baritateari buruz, ezta? Irratsaio bat dela, artista bat, gitarra jotzen, orduan alde horretatikan gonbidapena seguru duzuela. Ondo da. Beno, lorpen hori aipatu dugu, txalotu dugu eta gustora hartu dugu, garikoitz. Baina ez dakitzuek momenturen batean zalantzarik izan ote zenuten edo izan ote zen prozesuan beldur girorik, ez ote dugu lortuko,
Euskal Herrian hainbeste Twitch kontu eta hainbeste Twitchero akaso ez dira egongo, herri txikia gara, hizkuntza minorizatua, beldurroiek hor izan dira? Bai, kontutan hartu ginen, hori, euskaraz bizi dena biztaleria, 700.000 pertsona horrela direla, eta Twitchen ibilditzen direna, are eta gutxiago, ez? Orduan, kontutan izan da, euskal komunitateak matea zeukan indar hori pixkat mugatua bezala egon zitekela, konturatu ginen, garrantzitsua izango zela, beste hizkuntzetan eskantzea bereien laguntza. Eta horrela sortu genituen bideo ezberdinak, hizkuntza ezberdinetan, adibidez, frantsesez, gazteleraz, ingelesez, nik egin duela, nire asento britaniko bikainarekin, japonieraz, katalanez ere bai, valentzianok ere bidali zuten, eta gallegoek ere bidali ziguten ez baldin banago oker, eta jendea hortik ere bai sartu da, izan ditugu aipamen batzuk ingeleraz, hau ikusi dut eta nire botoa duzu eta horrelakoak baita ere. Orduan, garrantzitsua izan da, hizkuntza berari egitea referentzia, ezta? Euskara nahi dugu, Europako hizkuntzari zarrena, Twitchen egotea, eta zuen laguntza behar dugu, eta jendeak bere laguntza eman digu, eta oso gustora gaude zentzu horretan. Beraz, lorpena bera baino, garrantzitsuagoa da kaso Twitch komunitate hortan, sentitu duzuen sare giro hori, elkartasun hori, babes hori, ez, Garikoitz, hori eroso polita izan da. Bai, egia esan, hori Twitchen ibiltzen den jendeak bere babesa eman digunean kontratu gara, ez geundela bakarrik, ez geundela, ez zela gure borroka bat, nahiz da gure hizkuntza izan, ez da? Osa, jendeak hizkuntza guztieri egitezele referentzia, egon bertzutela eta hori dena, eta baita ere, honekin kontratu gara, euskal sortzaileen artean sortu den komunitatea, oso lan giroan eta oso murgilduta eta oso fuertea aritu dela. Eta baita ere ikusleria, ze azkenean ikuslerik gabe ezingo nuke lortu. Eta parte hartzea handia izan da, kontua izan da, euskarazko kanalak ikusteko zailtasun horrekin, izan ditugu, media bezala, esango nuke pik hori maksimoa 50 pertsonako horrela izan dela. Eta normalki 20-25 pertsona mantendu dira. Hori, hasiera batean asko da. Hemen Riberrokek egiten du osnorketa bat eta elkarbanatuko dugu. Streamer euskaldunak gutxi dira, baina erdal edukiak Twitchen ikusten dituzten euskaldunak asko. Edukiak euskeraz daudenean ikusleak eta baita sortzaileak ugaritu egingo dira. Noski, hori dazken finean, ez, Garikoitz, zuen proiektuaren, 3000 Twitch proiektu horren helburua, ez, areagotzea, konsumitzeko aukera, baina baita sortzaileak areagotzeko joera hori, ez da? Hori da, azkenean, aprobetxetu genuen bosketa horren inguruko ekimen hau, hiru faktoretan oinarrituz. Batzen bosketa lortzea, 3000 boto, azkenean lortu genuela. Bestea zen, sortzaileei aukera ematea sorkuntzak nola egin eta hori dena esplikatuta, hori nebukaiek egin zituen bideoekin adibidez. Horrela, edozeinek ordenadore batekin, zeukan zuzeneko egita, eta baita ere, ikuslegoari esan, euskarazko produktua badeko ze ikusteko, eta nahi baduze hemen dituzue. Eta nun ikustea daukaten eta hori dana. Eta honekin, behin demagun Twitchek euskara implementatzen duen momentuan, plataforman, izango litzateke filtroan jarri, euskarazko sortzailean nahi ditut ikusi. Horren, agertuko litzateke euskal sortzaile guztiak, euskaraz jarruten dutenak, baina filtroan. Eta horrek emango likuke ikusgarritasuna. Ze bestela bakoitzaren izena jakin berda, eta karo, zu berria zerenean, zure izena ez dute ezagutzen, eta horren zailtasuna ditugu. Horren, horrei enfokatuz izan zen lan guzti hau. Beno, Garikoitz Larrañaga, asko eskertzen dugu, guretzat hartu duzun denbora hau, eta gainera, hemen bigarren kafean beti izaten dugu, bigarren kafea hartzeko pendiente geratzen zaretela, beraz, Eguberritara begira egitasmo guzti horrek egitasmori gorpuzten duzuenean eta itxura hartzen duenean ere, hartuko dugu, Gamera Ontziako kidekin tartetxoa, horren inguruan aritzeko, eta zer izango den zehaztu eta kontatzeko. Hori da, eta baita ere esan, eskerrik asko, naiz irrateari, bere babesa gatikan. Azkenean, komunitatea ez dela Twitchen bakarrik editzen, euskaldunak komunitatea handia dela, eta esango nuke fronterak aldatzen ditugula, ez? Bai irratia, bai interneta, bai herrialdea, ez da, eta hori eskertzekoa da. Garikoitz Larrañaga, Gamera Ontziako kide eta sortzailea, mila esker, eta laizter arte. Eta zorionak. Eskerrik asko, eta zue gonbidapena gatikan. Gerarte. Aio.
esango, Juri? Gaurako plana daukat. Gaurko plana daukazu? Bai. Wow. Badakizu zein? Ez? Naiz.eusen Esne Beltzaren kontzertua ikustea. Barkatu! Ilundago mundua eta gu iesigoaz sorterritik deserrira. Ilundago mundua eta gu izuzen goaz. Gaur, 10:00 Naiz.eusen, Naiz kontzertuak, gaur Esne Beltza. Eta 24 orduz egongo da ikusgai, eta bihar 10:00 Lier. Wow. Eta Lier 24 orduz egongo da ikusgai, eta duak 11 gaurretan eskaidan. Eta horrela bitzen da Naiz kontzertuen sorta hau. Berremisio guzti hau. Ba, Esne Beltzako Xabi Solano, datorren asteazkenean ondo bidean eta ibilgailua izorratzen ez pasaio. Ikusiko dugu. Gurean izango dugu. Eta gaur ikusiko duzuen kontzertu hortan, Xabi Solanorekin kantuan nori izango da, Pimi, Marcos Esteban, gure politikantuz tarteko kolaboratzaile eta laguna. Eta sukaldaria. Zego gaukagun bertara joan eta Alkizako ostatuan, bueno... Jakintzazue, Alkizako ostatuko sare sozialetan, zozketa badaola, ze gure Marcosek katxopo bat zozketatzen du, eta, bueno, saria irabaziko du, katxopo horren pixua asmatzen duenak. Katxopoa da Asturiarrek esango nuke berezik egiten duten eskalope moduko bat. Bai, baino dago, saparruan gauza duzka. Bai, zer dauka bat, ez ere gazta, urdaia azpikoa. Hoi da. Bai, gazta, urdaia azpikoa, eta aragila, eta gero aragi hori ogiztatuta dago. Bai. Ba, orain hor txera eramateko edo berrasotzeko argazkiak eta ikarrako platera presatu dituzte, pasteurizatuta, etxean kontserbatzeko moduan. Hoi da, orduan gaurko, superplana, zuen inguruko taberna edo jatitxe batean hartu etxera eramateko platera, ze oraindik urkulluk ez du itzein eta oraindik itxita jarraitzen dute. Eta gaur edozein kasutan itxita jarraituko dute, baina kaso, eramateko janari horrekin ospa dezakegu, bihartik aurrera, zuen tabernetara itzultzeko aukera batzura. Platera gertu eta kontzertua ikustea Naiz.eusen da sekulako plana. Ba, hemendik Esne Beltzako lagunei besarka da ostalariei bestea ea gutxi falta den zuenera itzultzeko, ze guk ere faltan motatzen zaituzio. Urkullu besarka bat baita bergoxetxe zen pixka bat. Eta aber neurriak aldatzen dituzun pixka bat. Hori ba, lehendakari jauna, beka, ardozalea ez ari izango, baina, tira. Mesedez. Besteo behar du ardotxo pixkat eta bizipoz pixkat. Ze iluna izaten ari da abendu hasiera, Ba, bagoaz, Iñaki Lasa, datorren asteazken arte. Espero dugu. Espero dugu, zuk ere arazerik ez izatean. Goiuri, zu bihar arte. Bihar arte. Eta zuei entzulioi bihar arratsaleko 4:00 aurrera, hemen, bigarren kafea, Naiz irratian izan ondo guztiei, aio! Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea.